Euskal Telebistak goizero jarriko zaituztete martxan adin berri saioarekin eta hemen dugu gure entrenatzaile propioa. Biba Iñigo Vicens. Apa Iñigo, zelan? Ondo tazu? Ondo. Eseri lasai. Apa, Bai. Zelan? Ongi. Eta zu zer moduz? Ba, ondo, ni begustora, da ondo. Bai. Bai, gaur ze kirol egin duzu adin berriko ez aparte, esan nahi dut? Ba, gaur crossfita, bera. Crossfita egin duzu? Bai, geixen etxoetena hori dut, eta gaur crossfita egin dut, bai. Bai, astean zenbat egunetan entrenatzen duzu? Entrenatu edo kirolain, alegintzen az, beti zehozer. Beti zerbait? Bai, batzutan egunan arabera, batzutan geixa, o gogorraua, eta beste atutan, ba, zehoz egumikin kirola etxoetena be, zehozer egunero, alba da egunero. Baina batzuk orduan atxeden egun gisa hartzen dituzu, naiz eta mugimenduan ibili, ezta? Bai, geldikoten bebarai, Bai. Bai, geldikoten dagoenen bide, baina ohiko bizitza batakat beti kirolakin lotuten. Ez dut ulertzen, parkatu, Artu dura lasai. Bai, ez. Justo, zikatu iraz. Hau da, hau. Esaten ari zinen, atxedena aldela beti egiten duzula kirola, baino noski, eran ura lasai. Ura lasai, Hor ikutu duzu gai berezi bat, ez? Askotan esaten digutelako kirolarioi ze garrantzitsua den atxedena kirolean aurrera egiteko, ez? Horrek ez du esan nahi, kirolik egin beharreztenik, baizik eta badagola, ere atxedenean egin daiteken kirol bat, ez? Bai, nik uste, emongotzat buelti, baina nik uste hor kirolakin, hau da, makiajearen kontua. Ikusten hautsen kontua dago, ez da? Bai. Nik uste kirola ohiko gauza bat izan bidala, egixe da guke adin berrin be, hori bilatzen dugu, ez? Kirola ohiko izati, eta ez daukela, parkatu, adinik, eta gero nik eguneroko baten etxotena, eta atxedena gabe, o atxedenik gabe, ez da hobekuntza bat, hau da, ez da transferentzi bat, ez? Nik aldoten kirola, nik aldoten maila baten kirola, baina ez paut eitzen deskantzu minimo batzuk, nire gorputzak ez da horrek edaldaketak sortzen, zuk esan duzun, ez? Egin aldozu kirola, deskantzu minimo bateaz, eta gero horrek emotetzu hobekuntzak, deskantzu eta ondo janda. Bueno, adin berriri buruz hitz egin behar dugu, Iñigo, ez tarria pixka bat. Bai, sartu azte horre. Bestela, bere jarriko ditugu adin berriren irudi batzuk eta hitz egin dezakegu, baina adin berri zure saioa, edo zuk aurkezten duzun saioa, labur-labur, zenolako ariketak proposatzen dituzu, Iñigo? Bueno, ariketatik, txineitxeko ariketak, hau da, elementu gutxi, mateixal gutxi, eta metro karratu txiki baten, eitxekoa, ez? Hirugarren adina behirera, hirugarren adineko jente asko da etxin, guk igual esasun ez, igual mendi lasterketak eta aukeriak hau bai kalera, ero mendire bajateko, beste askorek ez, eta nik uste adin berrik, nitxo hodi, elementu gutxi eta gure gorputza zein dizen, egin aldizen ariketa asko kubritzen da bela, eta gero, etxeko biur boteia, bi esnekaja edo etxeko aulki bateaz, eta hori da guretzako adin berrin, niretzako adin berrin puntorik onena, ez? Ez da labir gimnasio bat, ez da labir mendimuño bat, ez da labir gutxikin aldain kirola, eta adin berrik hori erakusten da. Eta zer lantzen dute ariketa horiek? Mugikortasuna, indarra, bihotz osasuna, auspoa? Bai, nik uste lehengo izango zela indarra. Hau da, hirugarren adini lehengo altzen dana indarra da. Bai, lehengo batean hitz egin genuen hemen sarkopeniari buruz, hau da, adinean gora eginda, ez da, nola galtzen dugun masa muskularra guztiok, eta pili bertan izan genuen gainera. Bai, pili dorri izan, da pili berak esaten dago ez, kirolak ze abagune motzan, eta ze egoeratan hasi izan kirola itxen, eta nora erunda ben, ez? Eta egixera hirugarren adini, adibidez, pelikula bat ikusten oso fandan hirugarren adineko pertsona bat, o ez, zema denpora egondan eseritxe eta indarrik ez dakarrenak ezin da igon, sofatik edo. Ez dauke beran kabuz ibiltzeko aukerarik. Nik uste hortik joten da bela gero intensitate puntu batekin, bisot maiztasune eta belantzen duk, nahi gabe, azkani minutu batetik gora, 2 minututik, 3 minututik, 4 minutura, 5 minutun, nahi gabe sartzen za fase horretan, eta indarra erabiltzen bazu fase horretan sartzeko, bios maiztasune edo aerobiko puntu batera, batzutan lantzen dugu indarra, beste batzutan errestentzia, beste batzutan igual, koordinazioa, bestatutan oreka, hori da. Eta hor bilatzen duguna, 5 edo 4 atal horrek, egunero, bakoitzin bat jorratuz, danetik apur bat, ez? Eta galdera garrantzitsua, zure ariketak eginez, sufritu egingo dugu? Hau da, egur pixka bat emango diguzu? Bai, nik uste adin berri aukeri motzenak,
hau da, adin berri naurrin, esaten da, espiuko kirola etxen da benak, jarri izenak inoiz etxen, askore geruten da, esaten da, ostra, kosta hasta pioa gauza etxi, horreka bera mantentziek, zuk euki aldozu fisiko bat oso landute, eta horrekarik ez. Ez, da horreka, igual kontaktuko kiroletan eta asko lantzen den punto bat, horreka. Zu egon altzaraz fizikamente mendi lasterketetan oso gogor, baina horrekarik ez tegozu. Bi bultzadaz ja horreki galduzu edo lurrera botatzeko honen zuten duzen kontaktuko kirolak eta horreka pioa lantzen da, eta hirugarna egin zelan ez. Begixak itxitxe askotan, begixak itxi eta ez dakiago egoten hainka batekin gora, horreki galtzen Hala dugula. ere, Inigo, jendeari ere esan beharko zaio, ikasketa prozeso bat dela, ez? Eta azken finean, zu ikusten zaitugunean, oso sendo eta oso egoki egiten dituzu ariketa horiek, ez? Baina hori da egitearen ondorio bat. Beraz, inorrez dadila kezkatu, ez? Eta hasi dadila, ze azkenean emaitza hori izango da. Bai, eta alegintze horretan, askotan igual ariketa bat ikustezu, eta alegintze horretan, ez burutu harren berariketi, alegin horretan indarra lantzen dozu, horrekin lantzen dozu, osea, askotan ariketi iztuzu burutu, baina ekin horrekin, baina muskularki be, landu etxezu hori, bai, dudagabe, osea, danantzako da, eta... Ba, irudi batzuk ikusiko ditugu. Hauxe da, adin berri. Hau, bakaixo, ongitorri danoi, gure adin berriko saio honetara, betiko lez, hiru atal eukiko. Lehenengo atala, kirola gaurko honetan zelanduko, koordinazio oso garrantzitsu da geixa hirugarren adin horretan. Zehaitxik, horrek saieste eskulako, lurrera erorketak eta beste hainbat kontu. Beti hasikoaz berotzen, betik eta gorarte. Venga, danon erekin. 3, 4, 5, 6, oso ondo. Laguntzarik bazue, eskuipini orman, beste lan libre, belaun bat gora, 2, astiro, hau beroketi de, 3, beti zorbaldak geldik. Hortxe ikusten zaitugu batetik bestera baloia pasatzen. Gimnasioan jende askorekin egiten da topo eta lana egiten da desente, baina norbere etxean, norbera forman jarri daiteke? Bai. Niri hori... argi da baietz ez, baina niri hori bera konfinamentuk da adin berri hortik etorri zan, konfinamentu edo bizi izan gendun egoera horretatik, eta niri konfinamentuk berak erakutziztan, ze maiatan jarri nintzen kirolaz, fizikoki, askotan ez duzune imaginat, igual etxin kirola etxik ezaitxu erungo indar maksimora. Baina lantzen duzu indarra neurri baten barron. 150 igual ez maksimoa, ez dut egingo esprinak, baina bai landukot beste zeo zerrero. Abiadura maksimoa ez dut lortuko, baina bai abiadura. Osea, etxin erakutzizta eta gure gorputzaz, nik uste adin berrin gaku hori izan zala, etxin kirola inalda, niri etxi hazin gazta, ni beti zaren konfinamentu nire etxi, pisu bazan, terraza bateaz, eta nik etxi hazin zan. Konturatu ginen, pio aleko ban kirola etxeko, egunero etxinoan kirola, eta forman ipin nintzen, eta duda baik, etxeko kirola, ze pasaten da, askotan etxin, norberak bera bakarrik kirola etxi, beti da nebera bat, edo sofa beti deitxu etxen da. Bai, ez pasa jarten nolan, adin berrin jenti jarten amor, ez? On ja jantzinaz, venga, amaiketa, ja, horreko eta bosto, eta minutu izan bide, iniri edo dagoenari ikusten da, ekin. Beste lan betiraz mila eskusa kirola baino harina. Da hori da, azken finean adin berrik ere eskaintzen duen gauza bat, ez? Ez zaude bakarrik. Ez bakarrik. Pantalla hor dago, ordutegi bat dauka, ze importantea den askotan, errutinetan ordutegi bat hartzeak, eta gero niretzako oso importantea den gauza bat, kirola egitea gustoko dut, eta da, posturalki gauzak ongi egiten erakusten duzuela. Bai, gero guk hori presenteak hau, ez? Bai, pilit xarpa esaz betxo tenin be bai, baki hau ze pertsona egon aldan beste aldin, orduan zuk alegindu bizu aldanik eta betuen etxen, dinamika bateaz, ritmo bateaz, jakin da etxekuk beti lehen ikusi itxen zaitxut, de gero azten da bera etxen, hor da dinamika bat jarraitxu bizune, da alegindu bizau aldanik eta koherentzi bateaz, bizkarra zuzen, biderbi. Ez da, bardine pertsona nogoti, telebistatik emizu, biderbi, egoera bilakatu bida, biderbi, eta aburt bat geldixagoaz, etxin danak beti 5 segundu atzeti doaz, danak. Bueno, eta zu entrenatzaile pertsonal gisa zaitugu hor, baina aipatu dituzu dagoeneko bi lagun, hemen ditudanak idatzita, Pili Mendinabieta eta Jose Angel Xarpas, zurekin batera ibiltzen direnak. Nolako distipulua dira, Inigo? Nitzako pertsonalki errebulzio bat izan da, zeia ez duzu itxen kirola bakarrik, betiak azu hor baten bat, eta ikusitxe beti izan dutena, kirolak ez daukela dinik, eta ikusti bi adin desberdineko pertsonak, ni eta Pili kasu honetan, edo Xarpas eta ni,
ikusti bixo gazela etxen dinamika bateaz, bixo deskantzu berdinekin, ariketa antzerako edo ixe bardinak. Horrek emot ez da niri apostasun punto bat, ikusti holan eskumarain, da pili bat ikusti horniaz ariketak etxen. Zer pentsatu emango dizu pili ikusteak ondoan, Gaina sartzen da hor, esaten da erderaz, aio. Hau da, askotan niri begiratzeko, pili bat duzein Bai, ariketak egiten da nahiko reta, baina bai. Bueno, eta pili eta xarpas horre egoteak eta guk hori ikusteak erakusten digu nolazbait edonork egiteko moduko ariketak direla. Bai. Edonork, igual ez dana, eta maila oso tasun baten bez, baina alegin dut danak. Hau da, nire amuma batek aldagoen, ariketa batzuk igual ezin gau zutikein, baina bai sofan edo aulki bateaz. Hon ikusten da morun, ez? Aulki batera bialdolzu, o aulkirik gabe. Hori da. Hori inigo importantia da, azken finean jendea ere ez dadilak eskatu. Ez bazaizu ongi atera, segi. Ez utzi, gaizki ari zarelako, segi, bukatu arte ez da? Karo, eske ikasketa guztiko landi ez, edo zertan hasten bazara, ez dakit, ez dakit beste edozein kirol edo beste edozer jardun, nik ez dut uste lehenengoko bigitan danadak isunipez, eta hau izan bida, errepikapena, da adin berriko hori dauk ez, errepikapena, koherentzi bateaz, atloneko kirol zentro hor dakago bai, koherentzi bateaz markaten da bena, sepatoetan gabizen, kirola berak edo atalak errepikatu ditzen di, beste era batera, baina errepikapen bat esateko, hau badaki zein dan, eta kontrol bat domina, eta edo bentsat jakitxeko zergazen eitzen, eta hemen errepikapenak emoten dago, mejora guztik orduaz. Eta kirola bakarrik ez, aurten berrikuntza bat bada, eta da nutrizionista bat ere zuekin dela, elikadurari ere garrantzia ematen diozue? Bai, izan da 360ko bloke bat sarratzen modun, ez? Azkanine balen esan duena, ez? Kirolan hiru ardatzak zeintzutik, kirola, jana, eta jan horrek emoten dozkun nutriente guztiekin, deskantza, atik bera pasateko, bihar gaur baino hobe. Guk esparo etxen kirola zaintza bateaz, hau da, nik eineke kirola eta gaizki jaten, kirolak ezin dau bermatu edo zer jati. Lehenengo da kirola, gero jan, eta gero, deskantzuek eruten hau beste batera. Eta hemen Euskal Herrian ondo jaten da, Suertez, edozein tabernatan behuten zea eguneko menu bat jaten, eta hemen ondo jaten da. Eta isista pasaten, hau beti zateot, taberna baten posterketa jaterren. Horrek ez gaitxu galantzen, batzuk aixiaz be galantzen di, nik ez dakit, nik galantzen az janda, ez datu jangabe. Orduan, guk dinamika horretan hiri guztazta, nik egin dutela guztiz ignorante, galdera basiko batzukin, jentik ulertarazteko, elikadurakin eukibidan elkar hori sanoa izan bidala, ez dala derrigortasun bat, edo danetik jan bida, kolori jan bida, gainak eta hori argi-argila dau, danetik, hemen gainak danak hau, ez da gau zertan kanpura jun beharrik bestak hau, egunerokotasun baten ondo jateko, hemen Euskal Herrian dakau, astelerin hazitet, igander arte, egunero aldozu jan, desberdin, bertoko jatekuaz, da hori leko askorek ez dakarre. Eta ikasi duzunetik, Inigo, gure eguneroko dietetan, ze elikagai falta zaigu osasuntsu egoteko, edo ze elikagai dugu sobran agian osasuntsu egoteko? Nik uste osasuntsu egoteko beti etxen duguela zer jaten dugun gehiegi. Da askotan ez ga konturatzen zer ez dugun jaten. Beti gabiz gehigarrixak. Nire gomendixu edo nik ikasiotena adin berriko honekin bebai eta nahiaz eta aurretik eta kirolakin, txarto dauena kendute beste guzti ondo da. Orduan, alegin du bigaz, beti ez begiratu zer dan txarto, baizik eta danetik alegin du jaten. Eta esan dutena ez, bakau zer jan. Jan danetik, ez zogen beti batzen. Hau ezin de jan, da hau txarra, zentra, zer dakauen eta zer alda jan. Arraina esaten man, egunerokotasunin aldau jan, okelik igual eguneroko maiztasun batez, baina astin askotan aldau jartu, esnekisak aldogu zerabili. Daz, minima batzut dakauen akor, ogixe bada. Buah, ze goxoa. Karo, ogixe bada alda jan, eta hori nahiak besaten man, ez? Askotan jaten duena ez da ogixe, ez da ogia, ez? Bueno, pertsona helduei ari gara, baina gu hirurok bezalako jende gazteontzat, Inigo, ze ariketa proposatuko zenuke, ze buru ariketa esate baterako, ze hori ere zaindu beharra dago? Bueno, ariketak nik adinantzako edo ez adinantzako lehengo gustokoa. Kirola lotu bizu, zer da gustoko zuretzako? Palan ibiltzit de frontoian eskuz? Egin.
Zuretzako zer da guztoka, bizikletan, egin. Zuretzako zer da, ez dakit, gustaten gatzu, zuk esan duzun, ez? Barruko kirola edo gymerara, egin. Kontua da etxi, gorputze mugimendu da, eta gero, esan duzunagin bat, garun eta gorputze bati, ez da bereiztek, nahi da askotan bereiztu eta ezin esku da. Hau da, nina zen pertsona unaz, egunerokotasunik kirola etxotelako, horrek emotetzu baliabide batzuk, hausnarketa batzuk eitzeko, zure adimen hori lantzen duen adimen kognitibo bizkorragoa da, ze kirola itxuzu, garun indakasun flujo hori bisor maiztasunagin askoz behandixagoa da, bai. Osa, kirolaz lotute edo mugimenduaz lotute ez da kalterik. Eta esaten da bena, kirola lesiu dela, erosein kirol guzurre da. Ni beti izan, kirol bat ez da lesiboik. Gorputze mugimendura, dana da, larrei eitxi, esagerazioa eitxi, neurriz kanpo, hori dana. Hola negotibe, neurriz kanpo hemen 8 ordu, hau atzaparra jarriko aztan holan. Eta hau ez da lesiboa. Da, erabilera hori. Orduan, kirolakin, ez da bereiztek, garune bat doa, eta bizkor nahi bat zubili garunakin, kirola emizu. Hori ez da besterik. Garbi dago azkenean ere, gure bizi modu sedentarioak, gero eta gehiago eskatzen duela baita ere, gutxienez modu planifikatuan bada, kirola egitea, ez? Gorputzak egin beharko lukeen eta egiten ari ezten hori egitea, ez? Bai. Zuke lehen esan duzune, barrune inaldala hori mendiko lasterketak eta, ez da? Ni 10 urte egon nintzen, gymerara edo betiko konbentzional horretan, ez? Da nik askotan ikustenan jenti eliptiketan eta korrikan zintxetan, da esatenan. Batu zerta heldu gazen, ez? On horretxe bultzatzeo eta inbeste entrenamentu funtzionala, ze gorputzan erabileri askoz naturalagoa da, baina esaten eban, hau guztiz artifiziala da. Guk gaulen kanpun eitzen gendun, eta hon espilu baten aurrin, makina baten gainin, eta gure erabilera bat etxen dugu super artifizialki, korrika. Ez, lehen ies eitzeko edo kasan edo eizan eitzeko zan. Eta hon bitxu hemen, danok artifizialki, eta gero esan dozunaz, pertsona asko daz, 24 ordutik ordu bat eitzen da benak, eta gero guztiz sedentarioak. Kontuz horrekin, oitxu gara ordu batein, ordu bat, 24 ordutik ordu bat 8 lotan, 16 ordu da gazuz, da 16 ordutik bat egin dozu zeo zer, kotxin juntzara, kirola egin dozu, mobiari begire, intensidad baja esaten dan arderaz, usten dozu zeo zer egin dozule, eta gero, pentsaten dozu jan aldozule nahi dozune, eta besti, eta hori ez da onena, onire egon bendizu bentsat, gaur egunin ikustotelako eta horren kontranaz. Esan dituguzu Inigo, eta oso interesgarria da, eta gustatuko litzaidake hortara bueltatzea uzten badiazue. Egun guztia sedentario, eta gero ordu bete bakarrik kirola egin, hori ez da. Ze alternatibak proposatzen dituzu? Hori da partxe bat, gaur eguneko gizarte honetan, ez dune inoa bez. Alternatibak ordu bete kirola itxu ondo da, baina gero ezin dozun egin da, kirola egin da 7 minutuko traiektu baten, bizikleta hartu ez da kotxe hartu. Ezin dozuna egin da, igailu bat irabili, herriko igailuak. Osa, herriko igailuak egon bizin, txartelakin, betata, hau da. Behar duten entzat. Duda gabe. Osa, ezin dudana, bi erosketan eskusakin edauta bestea, osa, bizi guztin bultzatu dago minkarro bat, bizi guztin egon gara ondarru baten adibidez gora eta bera kale eta bidezi ordanetan, osa, gizarte bate hori eitzen eta horreta eruten gaitxue bai, pantaiak eta lehen esan desan ez, apur bat bizi sedentarioa hasi zanin, dana kritikaten, jode, onja zara junbir telebistara, hori nera mumak eta ez, onja sofatik eitzen dozu. Da hori oiku da, hori minima bat da, ez, gure egun horretu baina eske beste guzti da hola. Hori nik ez dut ulertzen, gorputz bat emondotzu, ez, kotxa garbitzeko gaizaz, eta zure gorputz ez duzu mimetan. Nik horre gauzak ez dut ulertzen, nik kotxi da apurtzeko, erabiltzeko, ez dut bir garbi egoti bez, garbitzeko nahi otelako, eta urtin behin. Baina nire gorputze bat bakarra, sofa, igogailu, oza, zapatiak besteu apurtzen. Ja, zapatiak apurtzen dozu, zapatiak erosten dozu, gustos, baina ez behar dozulako. Osa, gizarte horretan hori ikusten honik, igual kirolaz lotuten azelako, eta igual bisik zazelako egoera horrek ikusten, ez? Gentizena etorten gatzun da, bueno, da hemen dikanpora 6 kilo letxizu, ez? Ezebez? Bale, da aztine zemat entrenamentu, da iru esaten dabe, aztin iru entrenamentu nahiku da. Zeran izango da aztin iru entrenamentu nahiku. Osa, 30 egun hile batek, 12 egunetan kirola ordu bat bakarrik, eta 18 egunetan zer? 0. Eta 12 horietan be ordu bat. Zin da, gorputze ez da hori.
Nikola pentsate dut, Lotuta dago egindako galderarekin, eta uste dut oso refleksio interesgarria dela, ez? Azken finean, kirola barruan eta kanpoan, baino kontua da gure eguneroko bizitzan integratzea. Eta egin dezakegun hori, egitea. Eskailerak igo ditzaket? Igo. Oinez joan naiteke? Joan oinez. Eta etxean egin balin badezaket? Egin etxean. Eta hori da lotute bai, janakin, jentik ze itxen dau. Ini, ez dakite, eta hau esangotena, kakotxartean, eskondu eminaz. Udi dator honeti helburu batzuk, nun fisiko hori nahi dozun hobetu, ez? Horrek laguntzen mazaitxu fisiko hori hobetzera, amen. Hau da, udak eruten magatxu, kamiseta kentzera hori, esposizioi punto batera, ez? Fisiko horrek. Da horrek eruten mazaitxu bilurrerek kirola etxera, ongitorri. Ez na horren alde, baina ongitorri. Eskontza egun batek eruten mazaitxu fisikoki ondo nahi dut helduara, eta horrek kirola etxe, ongi. Zapatia barri batzuk erosi, eta gastu horrek eruten mazaitxu kirola etxea, ondo. Baina, askotan zeitzen dugu, olako helburu batzuk ipintzen duguenin, janakin jolasten dugu, eta nik izan dut, jan aldozu gaur beste jan, eta argaldu, zelan? Oinez ibili geixa, egunin 30.000 pausu itxe mazu, ez? Bizikletan mugitzen. 30.000 pausu? Askore geitzen dugu 30.000. Bai. Hemen, ezker eskubia ari zarete, Bai. Egixe da, zuk igual lan bat badeko zu jarritxo goteko, baina bilatu emizu, hor zirrikitu batzuk bilatu bizu, eta oso sedentarioak.